Asier Larritxearekin gaude hemen, bere liburu berria aurkeztera etorri zaigu gaur. Arratsaldeon, Asier. Kaixo, arratsaldeon, plazer bada. Zer modu? Gustora hemen, lasaiago, Madrilgo estresa eta bizitza alde batera utzita, hemen, lasai. Eta liburu bat aurkeztera zatoz? Horixe da, bai, honako honetan gaztelaniaz argitaratzen dut liburu berria, eta pozik zeren, quien diria que liburua pretextos argitaletxearekin ateratzen da, eta niretzat oso argitaletxe berezia da. Zer delatza, edo? Urteak dira irakurlea naizela, hau da, argitaratzen dituzten poesia liburuak interesgarriak iruditzen zaizkit orokorrean, narrazio liburuak duten hildo narratiboa eta literarioa, eta horrelako ilusio amets txikia bazen aspaldidanik bertan argitaratzekoa. Manuel Borras editorea ezagutzen nuen aspaldidanik, oso pertsona berezia eta interesgarria da, eta berez, pozpozik nago azkenean pauso eman dudalako liburua igortzeko eta azkenean baietza jasotzeko ere bai, zeren ez duzu beti baietzi jasotzen, eta hor dago tarte hori ere batzuetan liburu bat argitaratzea eta poesia liburu bat gaur egun opari bat da literatur esparrua dagoen moduan izanik. Dena den lehenago ere argitaratu izan dituzu liburu gehiago, ez? Hau zenbatgarrena da? Ariketa interesgarria da, zeren ez naiz bat ere mekanikoa edo idazten dut gozamenez edo beharrarengatik, eta web orri bat egin zidan zuri senarrak, eta hor liburu berriak sartzeko orduan ohartu nintzen batzuk bazeudela, eta berez 10garrena da, behar bada itzulpenak ere kontuan hartuta, baina batzuk badira eta egiten dut broma horrekin, naizela hain heldua, eta behar bada liburu edo horri sobera idatzi ditudala kalitatezko lan bat mantentzeko bezala, ez da, hortxe, bai. Ezin naiz kexatu. Dena den, esan duzu, idazten duzunean, ez zaudela pentsatzen hori argitaratuko dela, zuretzat idazten dituzu gauzak. Bai, ezinbertzekoa da azkenean liburu bat argitaratzen duzunean, muga bat gainditzen duzu, eta hor kontziente zara da lehenbiziko liburu hori argitaratzen duzunean publiko batentzat eta irakurle batentzat egiten duzula. Baina nik, berez, nire kasuan lan bat badut, soldata bat badut, orduan ez dut dirua irabazteko idazten, dirua baldin badator. Primera, baina berez, askatasun hori daukat, nire denbora pasa bezala, pertze gauzen artean, idaztea ere egiten dut, edo trebatzen, saiatzen naiz denbora pasa gisa. Bilakatzen da horrelako errutina batean, eta errutina hori azkenean bada oso aberasgarria eta berez naturala nire kasuan. Emankortasun bat uztartzen dut behar batekin, hau da, garai batean nuen horrelako behar pertsonal bat gauzak adierazteko, bertzen modu batean, bai hitzez edo bai sozialki kostatzen zitzaizkidanak egiten nituen, eta orain iritsi naiz puntu batera zeinetan goza dezakedan ere bai. Hau da, idaztea ez da bakarrik oka egitea edo frustrazioak, sufrimenduak agertaraztekoa bakarrik. Baizik eta baita ere ariketa estilistiko bat, bizitza ariketa bat. Orduan, bai, ibiltzen naiz erran dezagun gauza desberdinekin, hau da, testu desberdin eta proiektu desberdin, eta gero azkenean forma hartzen dute. Hola, modu oso organikoan. Eta noiz hasi zinen idazten? Noiz sortu zitzaizun grina? Bueno, behar bezala sortu zen, Hori da, bai. Nera bezaroan. Bai, gogoan dut nolatan Lekarrazko Institutuko liburutegian hartzen dituen liburuak, eta hor murgiltzen nintzen, isolatzen nintzen irakurketekin. Bai,
aurkitzen nituen espazioak, tokiak, arna sartzeko, gozatzeko, ihes egiteko, eta orduan ere hasi nintzen idazten, gehien bat nire burua ulertzeko, ezagutzeko bide horretan, eta bai, oso idazketa mekanikoa zen eta gehien bat frustrazioa eta nerabe zaroko korapiloak eta egoerak pixka bat askatzeko bidean, ezta? Eta mantentzen dituzu idatzi horiek, garai horietakoak? Zorionez, ez dut uste. Gero, karo, badago puntu bat zeinetan uko egiten duzun edo uko egin baino gehiago lotxaz irakurtzen dituzun zenbait idatzi, ezta? Uste dut sanoa dela eta interesgarria litzateke kuadernoiek bilatzea. Baina nik uste dut buru osasunagatik ez ditudala, bota izan ditudala, oso ilunak ziren idatzi horiek. Oso gogorrak ziren idatzi horiek. Bertze pertsona bat nintzen, bertze pertsona bat naiz zorionez, eta erakutsi dit, idazkerak, bertzeak bertze, nolatan laguntzen aldizun askotarako. Ez duzu zertan argitaratu behar, noski, nik pauso hori eman dut. Baina balio terapeutiko bat izan zuen garai batean, eta oraindik ere bertze modu batez. Beraz, zu aldatzen joan zaren heinean, idazten dituzun gauzak ere aldatu dira. Guztiz. Eta azken liburu hontan, nola azalduko zenuke zeri buruz doan edo? Berez, oso konektatu dago solastu garenaren inguruan. Errandidate, lehenbiziko aldizkasik badela liburu bat zeinetan ikusi nauten gozatzen idazkera orduan. Ustekabean, banituen poemak, zorionez, bizitzari gorazarre egiten ziotenak, alaitasunari, maitasunari, zoriontasunari, eta uste dut nire libururik argitsuena dela, eta ohartu naizelako ere poesiaren bitartez batik bat, berez diot hau poesiarekin oso testu ilunak, intentsoak, mardulak idazten dituelako garai batean, eta oraindik ere zenbaitetan, liburu honekin ikasi dut eta bizitzarekin eta irakurketekin ere badirela gauza txikiak eta gauza asko ere oharkabean iragaiten direnak eta ez ditugunak biltzen idazten dugunok edo kultur espresio bide bat dugunok. Orduan, erran dezaket, zentzu horretan idazkera heldu bat erakusten dudala, berez sosegatuago nagoelako, zorion une gehiagokin, orduan bada bizitzari eta maitasunari eta laguntasunari egindako gorazarre bat. Eta badituzu liburuak bai euskaraz eta bai erdaraz, azken hau erdaraz da, nola aukeratzen duzu ze hizkuntzatan idatziko duzun? Ez dakit aukeraketa den edo idazkera orduan gertatzen ziren bezala kontu automatiko bat baden. Hau da, entzun dezaket kantu bat euskaraz, gaztelaniaz edo ingelesez edo irakurketa bat hizkuntz zehatz batean eta horrek bultzatzen nau hizkuntza batera. Egia da, gogoeta pixka bat eginez, gaztelaniazko liburuek gehiago adierazi izan dutela niri buruz, eta egia da izan direla egile batzuk bigarren hizkuntza batean idazten dutenak nik bezala, errazagoa dutela horretarako. Eta kasik, oharkabean ere gertatu izan zait behar da niri ere. Euskarazko liburuekin, adibidez batzuen ametsak bertzen zela izulatu bat dira Pamelarekin hartratako poesia liburu hori, hemen sustraitua dago, eta egia da, ni presente egon naitekeela, baina izkutatuagoan nagoela, liburu honekin alderatzen badugu, El lenguajes de los bosques liburuarekin alderatzen badugu, eta egia da, baliteke
gaztelaniaz nik errestasuna handiagoa izan dezake dela nitasun hori gehiago azalerazteko, edo behar bada euskaraz gustukoago dudala ariketa ez dakit esperimentalagoa edo, baina ez dakit bertze lerrokatze edo paisaia edo planu batzuk. Hizkuntza bakoitza identifikatzen duzu elementu batzuekin, Segurazki, bai. Ez duzu inoiz pentsatu, zergatik ari naiz hau euskaraz idazten? Guztiz, bai, egia da nik bizitza kontzeptzio hori dut. Behar ez da hoberena, baina laguntzen dit gauzak naturaltasunez eta modu sano batean eramateko. Hasiera batean galderak egiten nizkion nire buruari, zergatik hasi naiz gaztelaniaz argitaratzen, baina karo, 13 urte dira Madrilen bizi naizela. Konexio handia dut, noski, Baztanekin, Euskal Herriarekin, baina nire ingurunea eta egunerokoa gaztelaniaz egiten dut. Orduan, eta azken finean ere, euskaraz idaztea ere oso garrantzitsua da niretzat. Eta azken finean, ez dakit, oso ariketa interesgarria zait. Azken finean, hizkuntzaren arabera, nire kasuan bederen ariketa desberdinak. Eta igual ere kontziente zara irakurleak desberdinak izango direla? Hala da. Bai. Berra da guztiz. Bai. Egia da, euskarazko irakurleak posible dela gaztelanezko obretara iristekoa. Eta interesgarria ere, gero ezagutzeko nolatan antolatu den literatur sistemak. Oso interesgarria da ere. Nolatan funtzionatzen duen liburu batek euskaraz, zibilbide duen, eta gaztelaniaz, argitaletxeen harreman horiek, zenbat argitaletxe dauden euskaraz, zenbat gaztelaniaz, eta ez da deus ere berria erraten badut, euskaraz normala den gixan, argitaletxe zehatzagoak daude gaur egun aurrera egiten dutenak, eta poesia euskaraz argitaratzea oso zorionekoa da berez. Zeren ere irakurle sistema indartsuago bat beharko genuke, eta oso interesgarria da, berez hizkuntza desberdinen aldetik ikusten duzu pixkat gauza gehiago ere gibeletik, ez da. Eta noiz erabakitzen duzu liburu bat argitaratzeko prest dagoela? Egia erran, nekatzen naizenean. Hau da, hori ez da oso serioa, baina azkenean gertatzen zait pixka bat. Murgiltzen naiz estetika batean, estilo batean, eta egoten naiz denbora bat lantzen, eta lan horrek azkenean margultasun bat jasotzen du, hildo bat, utzi behar duzu deskantsuan ere, oso garrantzitsua da. Kasik idaztea baino garrantzitsuagoa da ondorengo ariketa. Hau da, hilabateak iragan edo urteak iragan eta gero liburua berriz hartu, eta bizi dituzunak bizi izan ondotik eta irakurketa desberdinak egin ondotik, berriz ere liburua hartu. Eta azkenean, intuizioz ere, eta azkenean ikusten duzu poesia arloan horri, ez dago deus idatzirik horren inguruan, ez da? Baina azkenean ikusten duzu oso bat jasotzen duela liburuak, azkenean prest dagoela, baina ez dago deus idatzirik horren inguruan. Eta nire kasuan batzutan gertatzen da hori, murgiltzen naiz bete-betean proiektu berri batean, eta iristen da une bat zeinetan nabaritzen dudan edo sumatzen dudan isten joan behar naizela, ni ere nekatzen edo aspertzen hasten bai naiz. Zeren maite dut ere, hortxe, niretzat erronka txikiak izatea. Eta pasa izan zaizu igual testu bera momentu desberdinetan irakurri eta gauza desberdinak transmititzea edo? Bai, guztiz. Eta testu batzuk
ezin irakurtzea garai batean eta garai bat eta irakurri ahal izatea, ez ulertzea zergatik argitaratu dituan testu batzuk, ez ulertzea baino, bueno, ulertzen duzu, baina batzuetan gaztetasuna kontra izan dezakegu zenbaitzutan, zeren liburuak hor gelditzen dira, eta zu eta baita bizitza ere aldatzen joaten zara, eta ez da berdina 20 urtekin zer pentsatzen duzun eta zer idazten duzun, eta 37rekin edo etorkizun batean ere, ez da, orduan. Uste dut, ohikoa izan daitekeela idazleen artean edo sanoa batzuetan kritikotasun hori izatea zure ibilbidearekin eta orain iraganeko liburu bat hartu eta horrelako sentsazio bat izatea lotsaren eta damuaren artekoa, ezta? Eta zut uste txarra denik eta batzuetan gertatzen zait. Eta adibidez, azkeneko liburu hau nori esango zenuke dagoela zuzendua? Bizitzaz gozatzen dakienei edo bide horretan saiatzen direnei, ezta? Poesia da noski, baina horrelako ideia ez egoki bat edo poesiaren inguruan. Poesia mota desberdinak daude eta oso hurbilekoa da liburu hau nire ibilbidean, lehenbiziko zatian idatzi ditut musika jaialdien bitartez nolako zoriontasuna jasotzen dudan esperientzia desberdinekin. Kien diria, lehenbiziko poeman egiten dut horrelako bizitza metaketa bat edo horrelako itzulinguru bat errateko nork errango zuken iritsiko ginela, iritsegaren puntura guzti hauek gaindituta edo iraganda. Berez, poesian interesa duen pertsonari, gero egia da, badela hor erdiko poema bat, ezin bertzean itzultzen naizena Baztango Haranera edo Landa Eremura, eta mintzo naiz kosmo baten inguruan nire amari buruz hitz egiteko, baina orokorrean ama guztien inguruko edo amen inguruko poema bat izan daiteke. Eta bukaera, 3. atala, ezin bertzean politikoagoa da, baina lirikoa da oso. Gaur egungo garai likido hauen inguruan edo garai konplexu hauen inguruan bada poemak daude eta hortxe proposamena niraltik eta berez libururik finena da. Berez edizio lan interesgarria egiteko aukera izan dut argitaletxearekin eta lehenbiziko aldiz izan dut horrelako esperientzia. Hau da, argitaletxetik ere, aizu, atal hau bertzen modu batez egin dezakezu, hau ez dugu ikusten eta berez atal oso bat kendu izan dut, liburu kasik bikoitza izan behar zen, eta pozik nago ere, batzutan behar duzulako ere zure aldetik noski zehaztu beharko zenuke lana osorik ez da, baina batzuetan eta orokorki eskertzen da eta eginkizun hori editorialen aldetik ez da. Liburu bat ongi lantzeko azken finean horrela. Aipatu duzu musika oso garrantzitsua dela ere zuretzat, eta badituzu proiektu batzuk, ez? Musika eta literatura batzen dituztenak. Zer esan dezakezu horri buruz? Alaxe da, bai. Berez, urteak dira gurasoekin egiten ditu emanaldi performatiboak, Landa Eremurako doinuak, aizkolakadak, Arpanaren doinua, Joarea, Intxaurrak eta Harriaren sinergia hori poemekin uztartzen ditudanak. Guztia gainera Larremotzetik liburuarekin hasi zen, Garoa liburu dendan Imanoli esker zarautzen, proposamen bat izan zen, berez
aita etzela hurbiltzen nire literatur aurkezpen edo irakurketetara eta aitzaki bat izan zen aita hurbilarazteko. Horri esker, hainbat hiri eta probintzia iragan ditugu, elkarrekin oso esperientzia bereziak elkarbanatu ditugu. Eta orain, berez Zuri Negrin senarra berez ilustratzailea da, diseinatzaile grafikoa, baita idazlea ere, eta, bueno, berez ez didanez ulertuko berak eta elukelako berak erranen oraino, baino ez da arazorik horrekin, berak ere argitaratzen du liburu bat, poesia liburu bat argitaratxe berarekin, orduan elkarrekin emanaldiak egin nahi ditugu, eta berak ere musika konposatzen du azken aldi honetan, eta berez oso musika esperimentala, elektronika oinarri hartuta, ari da melodiak osatzen, kantuak konposatzen bere hautsarekin, eta oso performatiboa, oso berez estetikoa, eta berak nahi zuelako aurkezpen desberdinak egin. Orduan, uztartzeko intentzio badugu proposamen batzuk jaso ditugulako, bertze Donostian izanen gara urriaren 18an, Hortziralean, Ernest Lluch kulturretxea irekitzen baita, eta emanaldi desberdinak eginen dira, eta Hortzirale hortan egon gara atxaldeko 8etan, eta egiteko intentzioa duguna, oraino badugu lana egiteke hortarako, da berez, nolatan musika elektronikoak eta sonoritate horiek uztartuko duten herri doinu horiek eta poesia berez. Eta dena uztartu emanaldi batean. Ez dakit iritsiko garen ikusintzunezkoak egitera, zeren bera diseinatzailea izaki eta ilustratzailea nahiko zukeen proiekzioekin ere jostatu. Oraindik hor dugu, eta egia da, zentzu horretan ere, denbora eramaten dugula idazteaz gain, batzuetan olako emankizunak ere prestatzen, baina berez interesgarria da eta aberasgarria azkenean irakurketa soil bat egin beharrean eta irakurketa horiek ere ongi daudela, saiatzen gara berez interesa dugulako eta oso musika zale amorratua gara, bertzeak uztartzea gure eguneroko interes horiek guzti honekin, ez da. Arte desberdinak nahasten dituzu ez, azkenean? Bai, hori da gure intentzioa, eta azkenean esparru bakoitzeko indarra uztartzekoa. Hau da, indarra handia dago eta nigan uste dut eraman dudala landa eremuko mitologia, ikuskera, bizikera hor badago unibertso oso aberasgarri bat. Bazango esentzia edo. Hori da. Orduan horrekin bat, azken urteotan deskubritu ditudan referenteak, eta azkenean da horrelako solasaldi bat egitea. Iragana eta oraina, belaunaldi desberdinak, nik uste gu bederen gozatzen dugu eta izan gara, lehenbiziko aldiz egin genuen Bilbon, jaialdi batean, eta jendea gustora gelditu zen, eta orduan gu pozik egin ahal izateko eta hortxe. Eta orain, liburu hau aurkezteko zerbait berezia duzu pentsatuta egitea? Berez, Ustekabean ez, baina Donostiako emanaldi hau urriaren 18an eginen duguna, horretan poema batzuk irakurriko ditugu, baina berez espreski Madrilen urriaren 28an Hortziralean liburu denda batean, Cervantesi konpainia, liburu dendak badu bekalde bat, espazio ireki bat, eta hor badugu intentzioa Hortzirale arratsalde batez, garagardoekin edo ardotxoekin, hor emanaldi performatiboa egiteko Zurik eta nik. Bere liburua, pop liburua, eta nirekin diriake liburua aurkezteko elkarrekin. Eta horre izango darako familia lagunen elkarrune bat eta baita aurkezpen berezi bat. Eta baditut gogoak, eta hor prestatzeke ere dugu, zehazteke ere guztia, eta hortik aurrera pixka bat argitaletxerekin ere
mintzatuko gara, zer proposatzen duten beraiek, eta pixkat. Beraz, oraindik finkatuta bakarrik Donostia eta Madrilgo. Bai, egia da gero azaroan, badago jaialdi bat Madrilen ere, jaialdia, literatur jaialdi bat, eta gonbidatu gaituztela. Berez, Zirkulo de Bellas Arteseko eraikinean da, eta urtero, idazle desberdin batek antolatzen du. Aurten, Sergio del Molinok antolatzen du, eta deitu gaitu, hasiera batean ni eta nire gurasoek egiten genuen ezagutzen du, eta orain ari naiz ni proposatzen zuri, bere makinekin, bere pianoarekin, bere musikarekin ere uztartzekoa, eta gustatu zaie proposamena, eta hor dugu azaroan emanaldi hori, eta egia da bera zuri Tenerifekoa dela, orduan gogotsu gaudere Santa Cruz de Tenerifen, zerbait egitekoa bere jaioterrian, eta hortxe. Egia da, Iruñean zerbait egiteko intentzioa dugula udazkenean, eta hortxe ideiak. Eta liburu hau eta gero, idazten jarraituko duzu, ez? Eta baduzu asmorik etorkizunean liburu gehiago argitaratzeko? Zerbait berezia duzu pentsatuta etorkizunerako? Berez, baditut proiektu desberdinak batzuk erdi itxiak, bertze batzuk prozesuan, euskaraz, gaztelaniaz, egia da. Eta noski gero erranen didate haizu, nondik ateratzen duzu denbora, eta egia da, seme-alabik ez dugula oraingoz, edo ez dakit nola egiten dudan, baina egia da, emari bat badagola, eta erran bezala, batzuetan pentsatzen dut, berbada ez datorki dala ongi emari hori, berbada gauza hutxala unitz idazten ditu dala idazteagatik, baina tira, bederen, hortxe, egia da, euskaraz, proiektu pare bat hor daude, eta gaztelaniaz ere bai. Beraz, momentuz, jarraituko dugu zure izena entzuten, ez? Eta liburu gehiago jasotzen. Espero dut zeren, badagor ilusio berezia egiten didan zehozer, eta hortxe, bederen, saiatuko naiz. Eta orain bukatzeko ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun, edo zerbait faltatu izan zaizun esateko? Eskerrak ematea zuei. Zuri etortzeagatik. Eta oso gustora egon naizela zurekin solasean, eta eskertzen direla zinez, horrelako espazioak eta proposamenak. Eskertzen dizuet. Mila esker eta zorte hona aurkezpen guztiekin eta proiektu guzti horiekin. Esker mila. Ongi izan. Berdin.